Aitziber Salinas, kaixo, zer moduz? Egunon primeran. Bai. Hementxe pozik, zuekin berriro izateagatik. 2 hilabeteko etena egin dugu, eta irrati urte berrian berriz ere hemen izango zaituztegu Eusko ikaskuntzan jorratzen ari zaretenen berri emateko eta abiatzeko hiriari eta bizikidetzako espazio partekatuei buruz hitz egingo dugu, gogoetarako deia eginez datorren asterako antolatu zuen hitzordu bat dela eta. Puri-purian dagoen gaia da, antropologia, filosofia eta arkitekturaren ikuspegitik jorratzen ari dena. Izan ere gure herri eta hirien diseinuek gure bizimodua baldintzatzen dute, eta etorkizunean zein bide hartu nahi dugun jakiteko, non bizi nahi dugun zehaztea ezinbestekoa zaigu. Gogoeta honi ekarpena egin nahi diote Eusko Ikaskuntzak eta Euskal Herriko Unibertsitateak hilaren 24an hasiko den jardunaldien bidez, Agoratik ziberplazara, espazio publikoaren dimentsio politikoak, sozialak, kulturalak, digitalak eta ez digitalak izango dira aztergai. Eta horretarako noski, filosofo bat daukagu gurekin, Xabier Insausti, jardunaldi zientifikoko kidea, eta baita Kult Media sareko kide, kontua da media berriek gizartean sortzen dituzten eraginak nazioarteko ikuspegi konparatibo batetik aztertzen dituen talde zientifikoa osatzen dutela, eta Donostian izango direla. Egunon, Xabier. Egunon, eskerrik asko inbitatzeagatik. Talde zientifiko bikaina, mardula, potoloa, eta erabaki duzu Donostian biltzea eta espazio publikoak aztertzea. Zergatik, espazio publikoa? Ni uste, 20. mendetikan, 21. mendera aldaketa izugarria izan da. 20. mendean izan da, nahi badugu, politika ofizialaren mundua edo mugitzen da politika, partidoen politika eta horrelako historia. Eta 20. mendean, hau bukatu da. Inor ez du uste gaur egun politiko ezerba soluzionatuko dute. Oain dago, irritarren mendea izango da uste. Zehose izatekotan, irritarren mendean. Eharki ari zara, kanpaina betean. Bai, baina ez daukat partiduri, ez daukat ezer eskaintzeko. Iritzia bai. Iritzia bakarri bai. Beraz, hori plazan egin beharko litzateke, edo gure etxe txokoan ordenadoreari edo telefonoari konektatuta. Ze izenburua nahiko esanguratsua ere bada, Agoratik ziberplazara. Bai, hori da puntu importantena. Ni ustez, gaina esango dut, hau dialektiko izan behar da, ni pensatzen dut hori. Gaur egun adibidez, esaten baduzu, etxean, ordenadorean. Etxean zer dago, telebista ere, bai. Baina, telebista, nik ez dut esango telebista berez negatiboa eseskoa izango denik. Telebistarekin eta ordenarekin bereziki, gaur egun ziberhistoriekin oso gauza positiboak etorri dira gurera. Baina beste aldetik hau erabili egin behar. Ni pensatzen dut, hau kritiko erabiltzen ez badugu, orduan akabo. Etxean gehatzea eta telebista egun osoan begiratzea, telebistaren, telebista prototipikoa den aurrean jarrera da beti pasiboa. Eta justo zeo zer egin nahi badugu, behar dugu, zerbait hiritar aktiboak, no? Zeo zer egiteko... Jendeak orain egiten du telebista ikusi, eta gero modu aktiboan sare sozialen bidez ikusten ari denaren eztabaida edo kontakizuna. Ziberaktibitatea. Bai. Claro. Mira, ni pensatzen dut, eta horregatik esaten dut filosofian importante dela. Lehenengo fasea izan behar da pizka pensatu, zerbait, bakoitzak egin behar du hausnarketak. Bestela badaukagu, ez du esan, telebistan, irratian, hau bero izateko arriskua. Hori, bakoitzak esaten du, taberna bezala gauzak, eta entzuten duzu eta hor, ez dakiz jendea inda eta bestea eta horrelako, eta marduen da esaten duten. Bakoitzak nahi duena, pero como pensatu gabe, no? Askotan bezatzen dut, horretik... Adierazpen askatasuna esaten diote bat. Bai, baina asko hausnartu ala, hausnartu gabe, etorri ala, ez? Bai, eta nik horregatik bezatzen dut, eta gaur, pensalariak, leheno behar da, fase batean, behar da, pizkat seri, irakurri, pensatu, gero beste fase batean izan behar da, eztabaidatu, ni uste, baina orduan, badaukazen zuri, eztabaidatzea bestekin, zer nahi dugu, nola nahi dugu, antolatzea, gure espazio publikoa, gure bizitza, zer nahi dugu, no? Eta gero, hirugarrena, erabakiak hartu. Eta ni uste, prozesu hori oso importantea da. Ezin da pentsatu bakarri gero eztabaidatu gabe ere bai, ez daukatzen zurik. Eta eztabaidatu gero erabakiak
hartu gabe ere hori ez daukat zensu handirik. Orduan Beste ritmo bat agian, ez da, Xabier? Beste ritmo batean. Bai. Ni hori pentsatzen dut. Baina hori, betikan egin behar da. Betikan egin behar da. Beko jendeak, hasi behar dira, hiri berri bat, saiatzen sortzen. Horretarako zuek gogo eta eskainiko duzue, eta hiri horiek organo gorputzeko organo nagusiekin parekatu dituzue. Azala, birikak, garuna eta bihotza. Hainbeste baldintzatzen aldu hiriaren egiturak gure bizimodua? Nik esango duke bai, hori sistema bezala pensatu behar da. Eta sistema batean, gorputza hori da sistema bat da. Eta sistema, bakoitza badu bere funtzioa, no? Eta hirian ere bai berdin esan behar da, baina, klaro, historia da, funtzio hori, lehentasuna, Eta non dago hirian bihotza ba? Non dago hirian bihotza, hori da, importantena. Nire usteet herritarrak dira bihotza, herritarrak. Eta herritarrek behar dute bere. Bai, eta gaur egungo antolaketan, bihotzean zer dago jarrita, autoak edo zer? Ez, justo al contrario. Izango dut, herritarrek bere, zer da lehentasuna, ondo bizitza, zer da hori, karo, ondo bizitza da importantena, baina horretako behar da pensatu. Igual, kotxe on bat edukiezkero, igual etxean geratuko naiz irakurtzen Hegel adibidez, esateagatik. Pero, hori da, pero hori pensatu behar da, ni uste pensatu behar da, eta pensatu kritikoki esaten, hau egiten dut horregatikan, igual kotxe behar dira, baina, bere neurrian, baina gaur egun hiriak daukagun bezala, kotxeak dira hori bihotza, eta justo hori da, zaila da. Hori da, txarrena. Guztiok abitzeko moduko hiri eta herriak alditugu. Oain ez dut uste, baina hori da lortu behar duguna, no? Eta, danok, dudik gabe, danak kabitzen behar dugun. Eta denotza izan behar da, bere lekua eta bakoitzak aurkitu behar du bere lekuan, sistema osoan, ez dago beste sistema bat. Nola esaten da Franco batean. España, decía, claro, es que si hubiera otra nos iríamos todos a la otra. Pues hori gertatzen da. Es que, iria da, bat, Donosti da, eta ez dago beste Donosti bat. Orduan, Donosti hori aldatu behar duguna, no? Baina nola egiten da hori, Xabier? Erabilerak baldintzatzen du espazioa, ala guneak baldintzatzen du erabilera? Pues, hau, prozesua ere bai, bi aldekoa, dialektik esan du, gure erabilaren bidez, adierazten ditugu gure beharrak, eta justo aldrebesa, hiriak ere bai, baldintzaten dugu gure beharrak ere bai. Orduan, bi lerroa juntatu behar dira, eta mugitu behar dira. Hemen ez dago prozeso abstraktua, herritarrek egin behar dute hirian nahi duten bezala. Ez, hiria hor dago ere bai, eta orduan herritarrek behar dute, hiri honekin zerbait egin. Eta ze gogoeta eragite izu zuri ikusteak adibidez umeak sartze ditugula parkean itxitura baten barruan, zakurrak sartze ditugula beste parkean beste itxitura baten barruan, sartze ditugula aitonamonak beste itxitura baten barruan? Arkitektuek orokorrean, progresiboak edo kritikoak horren egitura horren aurka dauden. Hiria izan behar da multiforme, multikolor, izan behar da denetatikan. Eta orduan ez da espazioak mugatu, estriktoki mugatu behar, baizik, eta izan behar da, beti mugimenduak alde batetik bestera, no? Txakurrak ondartzan bai ala ez. Ez da baidatu behar da, ez importante da, ez da baidatzea. Eta aldarrekapenek beste parke bat eskatzen dute, beste bidegorri bat, beste itxitura bat. Claro, baina beste hori ze esan nahi du. Claro, beste hemen puntu importantena da ere bai que gu bizigaren kapitalismo eta kapitalismoaren mota bat, eta neoliberalismoa, dirua da bihotza azken batean, no? Eta hori da gure akatsa fundamentala. Claro, dirua ezin da gure bihotza izatea, dirua da instrumentu bat, baina bihurtu da bihotza. Orduan ari gara gaizki. Etorkizuna irudikatuko duzu, Xabier? Hirien etorkizuna? Erraz azaldu aldaiteke edo erraz ikusten aldituzuzuk hirien etorkizunak?
baina bueno, ez da etorkizuna, baina badaude adibide pila bat, estatu batuetan mugitu ziren gauza pila bat, Dinamarkan ere bai mugitu dira gauzka, Alemanian mugimendu ekologikoa oso indarra dago, eta beti badaude adibideak non jendea lortuzun bere iria... Bere neurri dago egitea. Bere neurri, bueno, behintza puntu batzuetan, eta ez igual osoan, porque, claro, sistema da. Eta kapitalismoaren gauden bitartean, claro, hori erraz da esatea. Baina, osea, kapitalismoa esan nahi du dirua, importantena den bitartean, pues ez gaude gustora beti, ode guztiz. Hilaren 24an izango da, abiera non aitzi behar? Donostian. Eskerrik asko eta Xabierren Sausti gauza bera, Bai, eskerrik asko zuei, nahi duzuen arte.